Ba oso pozik, egia esan hori ametsa izan da. Azkenian, helburua izan, lehenengo helburua lortu genuen ligan mantentzea zala, eta gero haber kontxan sartze ginen, txartela oso garesti zeon, eta ikusi da oso garesti zeola, eta bueno, gure estropa da ingenun, amuerte atea ginen, eta emaitzak atea dira. Asi que, guain ametsa bizitzia tokatzea. Bueno, tanda oso zaila genekan. Azkenian, iru traineru puntero, lautatikan, iru punteroenak gurekin zeuden, orduan, genekin buru gogorrak izan bar ginala, lasai atea bar ginala, gure estropa daitea, azkenean, bueno, behaiek maia pixka altuago badakate, eta horrekin burrukatu inbar genuen, nahiko psikologikoa zan hoi. Hoi ondoen genuen, eta bueno, gero kale hona ez genekan, agian gauza batzukin ez genuen asmatu, baina bueno, estropada ondo atea zan, hasi que pozik horrekin. Oso gogotsu egia zan, tanda gustatzen zaigu, azkenean bueno, gure maia dakatenak hor daude bai, behaien kontra ingo dugu, orduan, bueno, ikusi nahi dugu behaiekin aurrez aurre ondare nunga biltzen. Eta hoi, goguakin. Jo, oso balorazio positiboa iruditzen zait. Azkenean, hoi, aurreko urteekin konparatuta, 12 baja izan ditu, hoi, traineru batentzako oso golpe gogorra da. Eta negu oso gogorra izan de bai, gutxinaka jungea, hasieran oso zaila ikuste genuen dana, refortzatu ginean, ligaz izan, eta bueno, gutxinaka, estropada ez estropada, uste eta asko betzen jungeala, demostratzen ebai gure balia ozen balio deun, eta jo, ligan mantendu izanak, kriston pozta, suna izan da.